Txomin pixa egiten. Gaur Txomin dago jolasten bere trenakin. Txomin esaten du. Ai, ama, nire pixekin. Orain Txomin zantzun. Ama baitu kumun txikia. Amatxok esaten du. Txomin eseri biazea hor, jazera hundia. Katxalin bere anaitxo txikiarekin. Katxalinen bere anaitxo txikiari esnatzen ari da. Katxali jarri du eskua sudurrean. Eta bere anaitxo zegoen egiten negarra. Ez da negarra, garrasi. Eta bere anaitxoari janaria ematen ari dira. Katxali zegoen jolasten eta bere aita zeukan mendia. Eta Katxali bere panpinarekin dagoaten negarra. Txomin dago jolasten ondarrarekin. Ondarra, bai. Txomin dago ama esaten ditu. Txomin dutxara.
txomin ametxetan. Txomin ametxetan. Txomin naiz. Jolastean badago. Nabiz ezpatarekin eta aita dator. Aitatxo horrekin dutxatu naiz laste bakarrik jartzen ikasiko dut. Nekatuta nago eta begiak itxi egiten zait. Azkenak ez dit beldurrik ematen. Txomin dago paseatzen. Nametxa ez datxa. Datxari anaia txikia aina. Datxari naiz eta nire amarta eta aurkiz argudian. Katxali esaten dio amari. Ama, pepa oso gogorra daukazu. Pandiekin jolasten ari da. Katxal esaten dio amari. Ama, herrira ordua. Gure ipuna da Katalin Uran. Gure ipuna da Katalin Uran. Katxalin naiz uda da eta bero egiten du. Sarnunda lan jantzi ditu eta soinekoa neguko berokia mailuan dago.
Teke, amatxok, zabela, eta krema, jarri, babesteko. Zerua urdin dago eta koloretako tximeleta bat nire ondoan dabil. Aitatxo begira zer egiten dudan. Kontatuko historia. Batean, nire lagunarekin eta nire aitatxorekin bera. Mendira. Eta ere, jolastu dugu erritera lasterketa. Eta bueltaka. Eta entzamak atxeran. Galderak? Ostez. Oste polita izan da. Galderak? Galdetu? Ziamu kontatu duzu. Kerkatuko. Polita izan da. Nik gustatu zaila asko. Oso polita izan da. Entzun dut ondo. Izan oso polita. Luka, bukatu duzu? Bai, txalo ero Lukari.